egingo jo, entzuten dizu ondo, anatzeatzen zaudetena, eta aurkiak libre badit izkeren, hausa da saio. Zer mikrofonek jarri da, ezta? Bueno, saiatu naiz, motx-motxen egiten hasierako saio hau, bezala, nekatu nire nekatuta nago oso, eta besta ez dut ondo egingo luzaitu nahi manez. Galez motzen egiten saiatzen nahi manez, eta igual, urte asko nekatuko dez, baina hobeto atak. Bueno, batetik eskerron nahi adirazio guztioi, olako tarte baten etortzeratik, da beste kalendario konturatzen txak xamarra naiz, eta atzo saio berezi bat antolatu genuen, baita ere gonbidatuta zineten hor nahi izatera guztio, gaurko beste bat, eta badakit, ekainaren 30ean okorreak hartzen dituenak, lan egin behar dela aste honetan asko, eta orduan zaila eta zuentzat hemen gotea. Beraz, eskerrik asko etortzeratik, eta beste alde batetik zoriondu egin behar zaituzte, halako ekilibrioa lortu dugulako berriz ere ez da. 75 dagoen zeuden apuntauta, baina ez naiz hasiko kontatzen ea denok etorri garen edo ez garen etorri. 75 lagun horien ekilibrioa zuzen naiz egokia da 3 probintzietan. Hau da, badakigu arabarrak asko gutxiago zaudetela, baina berez gutxiago zaretelako. Baina zuen portzentaietan oso egokia da etorri zareten kopurua, Bizkaikoena beste gertatzen da, eta Gipuzkoakoena ere bai, beraz. Pausoa, hasierako pauso hau ona da, esan genezak. Eta pixkat hasiko naiz, Euskadiko eskola txikiak, komunitate autonomo erkidegokoak, 3 probintzietakoak, bagara, asko gara gainera, kopuruari begiratzen nahi badioguruta. Eta orduan, ia urte asko pasatu dira mugimendua martxan hasi zenetik, eta mugimendu honetan momentu desberdinak bizi izan dituzue, askok eta askok, eta nik neronek ikasturte hauetan momentu desberdinak bizi izan dituzue. Eta horretua da, batzen gaituen horretatik proiektu osatzeko aleginean hasteko. Aukera ona izan dezakegu proiektu sendo bat osatzeko guztion artean. Momentu honetan indartsuena izan daiteken mugimendua Gipuzkoakoa da, baina kontagiatzeko beste 2 probintzietan ere mugimendu horren gaina eta gogoa eta ilusioa. Eta horrela, momentu honetan indartsuena den Gipuzkoako hori zabaltzeko 3 probintzietara eta bihurtzeko Euskadiko eskola txikien mugimendua. Bakoitzak bere aniztasuna mantenduz eta umeekin esaten ditugun gauza guzti horiek errespetatuz. Oda, eskola bakoitza den bezalakoa da, provintzia bakoitza, txikiagoa izan ginen, zonalde bakoitza den bezalakoa da, provintzia bakoitza den bezalakoa da, eta hemen beste bai, Euskadi mailan ere, garenak izango gara. Orduan, biltzeko daukagun helburu nagusia, orduan hori da, taldeari indarra ematea, eta bizitza ematea. Badakigu bizi garela, badakigu bagarela, baina behar dugu presentzia handiagoa esparru askotan, bai geure barne sentimenduetatik hasita, hau da, talde handi baten parte sentitzen bali magara indar gehiago izango dugula iruditzen zait guztiok batera lanari heltzeko. Eta baita esparru administratibotik ere eskaera batzuk indar gehiago izan dezakete talde horrek baldin eta indar hori, bizitza hori lortzen baldin badu. Zertarako indar hori eta bizitza hori, helburu zehatz batentzat, gure eskola txikiak gero eta hobeak izateko. Hau da, hori da azken helburu nagusia. Lortu behar ditugu, eskola txiki geroz eta hobeak, bai kalitatezko hezkuntza eskaintza geroz eta hobea ematen dutenak. Eta hortarako gure eskola txikietako planteamenduak geroz eta hobeak izaten alegin behar dugu, bai ikuspegi metodologikotik noski, umeekin egiten dugun lana, umeekin antolatzen ditugun egoerak, espazioak nahi dugun guztia, umeentzat prestatzen dugun hori geroz eta hobea izan dadin, eta baita ere antolakuntza arlotik ere, administraziotik bultzatzen diren ikuspegi ezberdinen aldetik ere,
babesa. Eta gero taldea berak emango dugu elkarrengandik ikasteko eta elkarrengandik aberasteko aukera paregabe hori, ezta? Esan dugu, bakoitza bere lekuan den modukoa da, umea bezala eset, bai eskola, bai zonaldea, bai provintzia, onga itezen, uztartzen geure lazoak, eta horrela geroz eta elkarrengandik ikasteko aukera gehiago sortuko ditugu. Eta pixkat, motiboak baditugu bagarela esateko, zen ere, azken inkesta hortan, erantzun duzuenen kopurua, 51 eskola txikikoa da. Guztira 51 eskola txikiten datuak bildu ditut nik, eta hor, eskatzen genituen, hainbat informazio, eta eskola txikia garen edo ez garen esaten hasteko momentua ere hortik atera genuen, ezta? Horregatik lehen esan dituan portzentaiko ikusten dira garri, Araban 5, Bizkaian 20, eta Gipuzkoan 26. Guztira 51. Orduan, hori portzentaietan, aditu nintzen kalkulak ateratzen, eta hemen ditut, eskola publikoen, haur eta lehen hezkuntzako eskola publikoen barnean, probintziak egiten dugun kopuruetan, Arabakoa da txikiena noski, zonaldeak populatuagoak, zonalde txikiagoetan, eremu zabaletan, baina txikiagoetan elkartzen direlako. Orduan 56 eskola publiko, azken datuak eta dituen hezkuntza saileko web horretik, 56 eskola publikotatik 5 dira eskola txikiak. Bizkaian 176 eskola publiko daudete, eta horietatik 20. Beraz, portzentaia dira Araban 9,9, Bizkaian 9,2, eta Gipuzkoan 107 eskola publikotatik 26. Beraz, 124. Orduan, izan bagara, zerbait eskatzeko, ez da, zerbait berezia edo, berezia, desberdina, apartekoa, gauza guztiak ez da. Eta, hor dauzkagu, eskola txiki guztien zerrenda bat manuen. Pentsatu dut, ona bada irakurtzea. Baten bat hartu bali baten, eta Arabakoak dira Agaia Maestuko eskola, Bastidakoa, Baldegoriako Gobea eskola, Lantziego ikastola Lantziegon, eta Zabaleko da Amurrioko auzo bateko eskola. Araba Bizkaia merkatu Amoroto, Arrankudiaga, Aizede Ea edo Natxitu auzoan, ondo esatzen bali modu bakatu dira, bilatuto zuen zonaldean ere. Lemoizen dago beste bat, Zubialde, eta edun dagoen, seguro, Zebedion, bakatu dira, Arratia, Arteakoa, Atxondo, Apata Monasterio edo ateratzen da zerrendetan bintzat, Ispasterren, gero Manuela Zubizarreta, Areatzan, Areatza herria da ez da, Berriatua edo Berritxu, Berritxu herria da edo La Goleda, Jose Sierra Zuzio zen, ez da? Munitibak, Gatika, Angel Arena, Artzentale zen, Montorre dago gaute izartea, ez da? Lautizko lau eseta, Urre Garai, Aurreztikoa, eta Urretxindoka, esan diate ezin izan dutela etorri, Urretxindoka egin dago. Eta, Gipuzkoakoak, Txalburu dago Abatzizketan, Alpizan dago beste bat, Txirrita dago ere Inozun, Hernaniko auzo batean, Larraulen dago beste bat, momentu honetan berezia, baina, Asteasuko eskolaren aula desplazatuak edo direnak, Ezki Itxason dago eskolarik berriena, eskola txikirik berriena, San Martin dago ere ziren, Angilozarren dago beste bat, da Bergarako auzo bat, Adunan dago beste bat, Imaz Bertsolaria da Altzoko eskola, ikastegietan, Balentzategi da Gaberiako eskola, Aizarna da Zestoako auzo bat, beste bat dago, Oikia da Zumaiako auzo bat, edo beste bat, Zerain, Agina,
San Andres da Berrobiko eskola, Juan 23. da Lizartako eskola, Urtipe itxasondokoa, Basaka Izarrantzabakoa, Igeldo, Albiztu, Txinkorka dago Bitani, Bidani Goiatzen, San Mirian dago Zizurkilen, Olaberria, Arroba da Zestoako beste auzo bat, eta Zubieta, Eta horiek guztiak gaude hemen, baten bat faltako da, baina horiek guztiak izenean ari gara hemen lanean, ezta? Eta pixkat lan saioaren helburuak kontatuko dizkizuet, bai? Badakizue, provintzia ezberdinetan egon zareten kideok, azken 1000 hilabetetan proiektu bat sortzen edo aritu garela, paperera eramaten behintzat gure ideiak eta pentsamentuak, ezta? Proiektu hori sortzeko lan talde bat osatu genuen, Bizkaitik 2 personarekin, Arabatik beste 2rekin, Gipuzkoatik beste 2rekin, eta nirekin, bai? Bizkaia Nekane eta Jugatx aritu dira, Gipuzkoak, Gipuzkoan Altzoko Olaiz eta Zeraingo Biren, eta Arabakoak Lantzigoko Mikel eta Agaia Maeztuko Rafa aritu dira, bai? Eta guztion artean osatu dugu bidali dizuegun dokumentu hori. Pentsatzen dut gogo handiz eta ilusio handiz irakurriko zametela guztia. Badakizu zaila dela. Momentu horretan hori bitxu irakurtzera dut. Gaurko saioa eskat proiektu horren inguruko iritziak, hausnarketak eta iradokizunak biltzeko egingo dugu, bai? Horregatik da importantea irakurrita etortzea, baina ulertzen dudanez, horregatik ari nahi zuzalpen hau ematen, bai? Laburrean kontatuko ditut proiektu horren ildo nagusiak. Eta 2017 ikasturtean, eta noski gerokoetan ere bai, elkarrekin egingo dugun bidearen lehen pausoak pentsatzea eta diseinatzea. Noski, esan gabe dago, baina helburu nagusienetako bat da bigarren koordinatzaile bat lortzea baita ere. Zaila dalako koordinatzaile bakar batek guzti hau ondo bideratzea, hau dena martxa egoki batekin aurrera eramatea. Hortan ere ari gara. Lehengo zuen baimenarekin, lehengo ostiralean edo ez dakizten egunetan bidali nuen ja proiektua tal cual zegoen bezala lakuara, eskatu ziguten leku guztietara, esperantzarekin erantzunen bat asko genuela gaurko abisatuz, gaur genuela lan saioa, zenbat jende elkartzeko ginen, ze asmorekin. Nik eman nahi dizuen, albiste hona, ez direlako albiste hori niri oraindik bintzat, baina ez da txarrik ere, nik hortxe mantentzen dut nire esperantzia. Eta lan saioa gutxi gora bera, olakoa izango da. Ordu bete baten aurreik ikusten dut bukatzea aurkezpen honekin, gero talde txikiagoetan egingo duzue lana, talde txikiagoetan egongo zarete proiektu sortzeko osatu genuen 6 kote horrekin, nik pixkat aparte geldituko naiz, 6 kote horrekin egongo zarete, baina bakoitzak ardura bat hartuko du. Horregatik ikusi dituzue, ateetan daudela taldeetako pantaileak, bai? Kombinatu egin zaituzte, saiatu naiz, igual gertaleik ez, baina eskola berdinetakoak leku desberdinetan egoten, provintzia desberdinetakoak talde desberdinetan egoten, bai? Pixkat elkarrekin aberastasun hori sortzeko eta hitz egiteko, leku ezberdinetatik eta ikuspegi ezberdinetatik. Hortartean, 12:30 edo inguruotan, 11:00 bat edo egingo dugu, ikusi dituzue mailak eta pasta batzuk eta badela, kafea makinan dilara duzuek egunartzen dira, zuek ikusi norbaitek momentu baten txartetan nahi bali badazkera egiteko, ordu erdiko tarte bat edo izango du. Eta gero elkartuko gara berriz ere hemen, eta pixkat gidari lanak egin dituzten, Olaiz, Nekane, Jugatx, Miren, Rafa, Mikel, denok esan zaituzte, denon eskutik, pixkat bilduko ditugu egin dituzuen iradokizun eta proposamen horiek proiektu hau hobetzeko. Aurkezpen hontan landuko ditugun gaiak orokorrean bota da hauek dira. Proiektuan ahiatzen direnak irakurri duzuenontzat, irakurri ezin izan duzuenontzat, eskola txikien historia, momentuko egoera ulertzeko zenbait gai. Ez dago gurerik, bai gurea da dena, bizitza gurea delako, baina idatzitakorik ez dago ezer gurerik.
hartu nion, eta uste dokumentuan bertan ere jartzen duela, Irati Mantzisi horrek duela urte batzuk aurkeztu zuen eskola txikien topaketa, berak egin zuen lana edo tesi, aurre tesi bat edo tesina edo, ez zain nola ditzen dioten, master bat egiteko, eta hori egin zuen Gipuzkoako eskola txikien egungo errealitatearen inguruan, eta analisi sakon bat egiten zuen, eskola txikien historiarena estatu Espainiarrean eta baita hemen Euskadi mailan ere. Eta handik hartu dugu, interesatzen zitzaigun guztia. Irakurri nahi duzuen, beste irakurketa bat eman. Gero, egongo egoeraren inguruko datuak batez ere bildu dituzuek hain ondo bidali dizkidazuen inkesta horien emaitzetatik. Eskertzekoa da egin duzuen esfortzua, bakarren batek esan zidan ez, gara egutan horiek dezkizu iritsiko esperantza hondik bidali dituzu, baina iritsi zaizkit, asko iritsi zaizkit gainea, eta oso datu interesgarriak ateratzen dira, bai? Eta gehiago badaude, eta behar da igual ez ditugu hobeto manejatzen baldin baditugu, gehiago zehaztu dezakegu irakasleena, proiektuena, eta gai batzuk badaude interesgarriak izan daitezkeenak. Eskola txikientzat definizio proposamen bat egin dugu proiektuan, zertan, zer izatea, ze definizioaren barnean biltzea gustatuko litzaigun hemen gauden taldeko partaide guztio, eta horren batzuk diagnostikatu ditugu, batzuk gehiago egon daitezke, eta gaur momentua proposa da, zuen ikuspegiti dituzuen behar izan horiek azaltzeko. Eta, gero, pentsatu genuen, ezagugarri propio batzuk agertzen dira definizioetan, eta horietan sakontzeko ahalegin bat egiteko bidea izan behar zuela proiektu hau, eta orduan planteatuko ditugu zertan, ezagugarri horiek, zertan mamitzen diren, hau da, barnean daukaten mami hori zer den, eta gero, horiek eskata horrela eramateko hainbat helburu orokor, eta gero antolaketarako egitura proposamen bat. Ez oso nobedosoa, baina proposamen bat. Eta, eskola txikien historia momentuko eguna ulertzeko nik lau inflexio puntun azalpen hau darabilkin azken boladan, gustatu diken zailalako, baina beste bat erabili dezake. Baina, lau inflexio puntu hauek aldaketa kualitatiboak ekarri dituzte, uste dut orokorrean eskola txiki guztietan. Batzutara gehiago, zonalde batzutan gehiago, provintzia batzutan gehiago, betikoa. Baina aldaketa kualitatiboak egon dira, momentu horien ondorioz uste dut. Lehenengoa, orain 30 urte atzera egin dator, eta da, eskola txikien mugimenduan martxan hasten den momentu hortan. 1980ko hamarkadaren bukaera hortan, ikusezin izatetik ikusgarri izatera pasatzeko momentua edo erreibindikazio momentu fuerte bat. Irakasleak disgustoa, egoera desatseginak, egonkortasuna oso eskaisa, batzuk badakizue, bizi izan dituzuelako egoera horiek, beste batzuk, igual gazteago garen aurrez ditugu bizi izan, baina kontatuta bintza badakigu ez da. Eta orduan etengabeko mugimendu horren ondorioz, igual begirada zehatza gugan jartze ezaren ondorioz, mugimendu bat martxan hasten da. Eskola txikiak pasatzen dira. Desagertuta egotetik, hezkuntzaren planoan ez dira existitu ere egiten diaiak, nolabait agertzera. Izan badirela eskola txikiak ikusten da, eta honek mugimendu bat martxan hartzen dut. Horrek aldaketa kualitatibo batzuk ekartzen ditu. Aldaketa kualitatibo nagusien alaia talde bezala funtzionatzen hastea zenbait momentutan, eta zenbait gauzatarako. Horren ostean, beste aldaketa kualitatibo ugari ekarri zituen momentu bat ezagutu zuten batzuk, eta da ikuspegi konstruktibismoa gure eskola txikietan daukagun errealitateotara ekartzen. Hau, 80ko tarte hortan, 83, 84, 85 ikuru horietan, zuetako batzuk, zakit hemen zakatzen bat badago, baina aukera izan zuten, Miriam Biroskirekin zuzenean formazioa jasotzeko ikuspegi konstruktibista horren inguruan. Eta horrek
askorengan sortu zuen nolako oinarri eta sustrai sendo batzuk gerora egiten duten lan hori nolakoa izan behar duen pixkat pentsatzeko eta reflexionatzen juteko. Eta horrek aldaketa asko ekarri ditula uste dut gerora etorkizunean eskola txiki guztietan. Bakoitza bere neurrian eta bakoitza bere ibilbidean noski. Gero beste aldaketa kualitatibo bat egon zen 2000ko urte inguru horietan, hasiera partean, eskola txikien hasieratik esan dugun presentzia hori, bai, arte hortan egon bazegoen, baina ja administrazioak ere erabaki zuenean hori ondo kudeatzeko batzorde nagusi bat edo sortzea. Horren falta dugu azken bolaran, eta hortan gabiltza urte luzetan, honi sartu nintzenetik hortan gabiltza bintzat, eta nire aurretik egon zirenak ere alaxean ikusi pentsatzen dut, eta batzorde nagusi hori bir sortzea beharrezko dugu momentu honetan, zein formatutan. Baina horrek aldaketa kualitatibo importanteak ekarri zituen, beste, zerbitzu egin gizunen zera hori, planteamendu hori, eskola txikientzako, hainbat aldaketa importante, eskola mapan edo eskola txikia bera izen horrekin ateratzea zenbait dekretutan, zenbait ebazpenetan, aldaketa horiek importante izan ziren. Eta gerora, eta hor geldituko naiz, adin-aniztasuna formazioa eskola txikietan izan zen beste aldaketa kualitatibo sortzaile importante bat, bai? Momentu jakin batean, bai Gipuzkoar asko eta baita Bizkaitarrak ere, Arabarrak nik dakidala ez, baina zuen baino beto jakingo duzu, aritu ziren formazio lanetan, Elena Laizekin batera, oso talde eraginkorrek esan nahi dut, jende asko elkartzen zelako, lan saio serioak egiten zirelako, eta hor dinamika importante bat sortu zelako eskola txikientzako formazio propio hortatik abiatuta. Eta horrek eskoletan transformazio handiak ekartzen baita ere. Hortxe gaude. Egoera hortan, datu hauek ikusi behar ditugu eta irakurri behar ditugu. Araban momentu honetan 5 eskola da horietatik herri eskolak, auzo eskolak kopuru hortan egotea, Bizkaikoak, hauek ez dira datu esanguratsuak, eta gainera ez dakit oso zuzenak ere diren guztiz, batzuk bidali dizkiozuelako auzo eskolaren besterako definizioak eta horiek ez ditulako biltzen, eta baina ez da importantea ere, ez nuke esan. Baina zer diapositibatan gauden ere. Erakutsi nahiko nukeen datu bat importantea da, eta zuentzat datu bat, hauek dira eskola kopurua, hauek ikasleak, ikasle kopuruena interesgarria da bizkat ikustea, adibidez, Araban ikasle gutxien dauden eskolak Gipuzkoan daude orokorrean, txikienak direnak, horregatik daude kopururik handiena ere, horregatik dago eskola kopururik handiena ere. Badaudelako, 20 ikaslekoak, 30 ikaslekoak, ikasle gutxiko eskola, 2 taldekoak, 3 taldekoak. Aldiz, Araban gutxiago, orokorrean, goiago dira biletan, ez da kurba handia ematen duen, hau konparatuko bagenu Gipuzkoako eta Bizkaiko kurbarekin, antzeko hau izango ditzake 77tik 91 tarte hori, ezta? Hau da Bizkaiko datuen zera hori, eta Bizkaian ere badago, aniztasun desiente badago, kopuruz handienak Bizkaian daudelako. Eskola txikirik handienak momentu honetan Bizkaikoak dira. Eta Gipuzkoan ere, badago alde hori, ezberdintasun hori. Gipuzkoan ere badago eskola txiki handiren bat, baina orokorrean, badaude, multzokatu genitzake 3 taldeko desente daude, 5 taldeko desente daude, 4 taldeko batzuk, 6koak eta 6tik gorakoak gutxi, baina nik ere hor da. Hauek ikasle kopuruak, eta hauek ere datu esanguratsuak izan daitezke, zenbat ume mugitzen diren gure eskoletan azkenean. 910 Araban, 1140 Bizkaian, 1288 Gipuzkoan, eta guztira 2848. Hau datorren ikasturtean, 17-18-erako. Datuak dira, guri datuek batzutan kontrara eragiten digutelako ez ditugu gehiegi erabili behar. Portzentaietan igual hau da, hainbeste gara, hainbestetatik, lehen esan duguna,
Gipuzkoan adibidez, 20% izatea, bada zerbaitetako, azpimarratzeko moduko datua, eta beste probintzietakoa ere bai, baina zenbakietan despistatu egin daitezke. Taldeen egoera, zenbat diren bostekoak, horregatik esan dizuet, inkesta horretatik datu interesgarriak atera ditugula, eta horregatik bildu ditugu pixkat ez hainbeste guretzat, gehiago administrazioaren kasu honetan. Eta hau esan nahi dizuen dela interesgarria pixkat aztertzekoa, ezta? Eskoletako egonkortasun maila, bai? Irakasleen egonkortasun maila eskas hori da. Adibidez, Bastidakoa ikusi dezakegu, 13,67ko RPTP, amazazpieneko behin betikoak bi. Hemen biltzen ditu behin betikoak bakarrik, bai? Ez gara sartu zerbitzu eginkizunetan zenbat, olako aukerarik badaukagun edo ez, eta badakigu badauzkagula hainbat aukera horretarako ere. Zertzekoa da, egoera hori, zerbitzu eginkizunetan konpontzeak ere, izan ditzakeen ondorioak, epe luzekoak, epe motzekoak diren, bai? Galdera asko egon daitezke. Bizkaiko datuak ere hemen daude, eta portzentaiak nahiko ia erdia baino gutxiagotan, agertzen dira gero, hori konpontzen da askotan zerbitzu eginkizunekin, eta Gipuzkoakoetan markatu didazue, baina ez gai izan, beste ardatz hori jartzeko erdian, zenbatek errepetea gauden, baina portzentaiak hemen ikusten dira ondo, bai? Araban, 98,70 irakasle, daude, momentu honetan, eskola txikitan egongo dira datorren urtean lanean, eta horietatik 25 izango dira behin betikoak. Bizkaian 176,32tik 85 izango dira behin betikoak. Eta Gipuzkoan 174tik 104. Bai, guztira, 389tik, gutxi gora bera 400 pertsonatik 314. Bai, erditik pixka bat bakarrik igotzen. Datu horiek hauek bai dira guretzat lagungarriak. Esateko, hontan zerbait gehiago egin behar dago. Eta hau ere, igual babeserako, bai, erdia eta erdia zuzendaritza proiektuarekin gutxi gora bera, bai? Gehiago dira zuzendaritza proiektua daukaten eskolak txikien kasuan, baina hori ere aztertzekoa. Eta hori beraiei administraziokoi gustatu egiten zaien goza. Zuzendaritza proiektuak izatea, eta eko txintxo, gabiltza. Eta, definizioan sartuko gara, ikusten dut ez da, bitxiko. Definizioa botako dut, saiatuko naiz zuen belarretan nola gelditzen nola. Eskola txikiak adin-aniztasuna bultzatzen duten tamaina txikiko eskolak dira. Landa eremuan kokatuta dute, eta hiru ezaugarri horien ondorioz, lan on bat egiteko aukera ugari, eta anitzak dituzten eskolak. Eskator, moldatu dezakegu bendo. Bai, orduan, hiru gauza nagusi ateratzen dira. Hiru gauza importante, eta gero hiru gauza horien ondorioz beste gauza asko sortu genitzazke gure eskutan dago gauza asko. Batetik adin-aniztasuna. Baina adin-aniztasuna bultzatu sartzen du. Oda ez da adin-aniztasuna daukate eta ezik eta adin-aniztasuna bultzatzen duten eskola. Gero, tamaina txikikoak. Tamaina txikia hor ikusi ditugu koputuak, ezta? Batzuntzat 30 izango da tamaina txikia. Aldiz beste batzuk izan ezake 127 ere tamaina txikia da. Oraindik ere, bai? Orduan guko segitu behar dugu. Eta hirugarrena da landa eremuan kokatuta egotea. Landa eremua ere, gu bezain anitza da. Gutako bakoitza bezain anitza izan daiteke hemen Euskadi mailan eta 3 probintzietan eta zonalde bakoitzean. Eta hor, 3 ezaugarri horien ondorioz, dauzkagu aukera infinitoak lan on bat egiteko. Beste gauzinek empiritatzea bezala, baina guko hiengatik besteak beste. Orduan noan, hau sortu behar dugu. Hau da, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako eskola txikio batuko gaituen lan taldea 3 ezaugarri horietan oinarritu. Definizioa zehazten hasten gerean. Asko zehazten baldin badugu, ze gertatzen da, batzuk kanpoan gelditzen dira. Eta, klaro, hasteko lehenengo helburua mugimendu bati martxa emateko eta indarra emateko lehenengo helburua ezin du hori izan. Lehenengo helburua da guztiok gutxienez batzea.
Eta gero batzen gehanen, zehaztea zein diren gure ezaugarri propioak. Momentu honetan, nik uste dut, hortan guztiok bat egin behar dugula. Hortan bat ez balen badugu egiten, ez dakit zer berezitik dagoen apartekorik guregan, esateko zerbait berezia behar dugu. Gai importantea da hori. Hau da, bilatu behar dugu eskola publikoen barnean, desberdintasun propio batzuk baditugula, eta desberdintasun propio horiek bultzatzen ari garela defenditu behar dugu, baldin eta izaera propio hori onartzea nahi baldin badugu. Orduan, adinaniztasuna, txikitasuna eta landa eremu. Eta hemengo kasu honetan txikitasuna beste modu batera ateratzen, baina gero zehaztuko dugu. Eta behar izan batzuk diagnostikatu ditugu hortik abiatuta. Hauek atera dira gehiago atera dituzte, noski. Baina askotan hori batek lotura du bestearekin eta bata nortzen baldin bada besteak etorriko dira. Lehenengoa da begirada propio bat. Begirada propio bat geure aldetik, oda geure eskolak ikusteko begirada propio bat edukitzea. Izango da esparru batetik landu behar dugun gaia. Eta begirada propio bat baita ere administrazioetik ere. Hau da, definizio propio hori onartu dezatela administrazioan. Eta definizio propio hori onartzen diguten momentuan, esan dezatela hemen bada lantalde bat, zenbait momentutan, erabaki desberdinak behar dituena. Eta begirada propio horren ondorioz, lortuko ditugu bestelako erabaki batzuk bultzatzea gure eskoletan, zenbait arlotan, guretzat, askotan, absurdoak izaten direnak, eta zuen eguneroko errealitatean ezagutzen dituztenok tamalez, eta ezagutzen dituztenak tamalez. Zenbait, gauza bete beharra, egin beharra, naizta beste kopuru batzuk alderatuz, lan txikiagoa izan, lana ematen duna eta batzutan orduak entzen dituna. Eta Gipuzkoan azken dolaran lantzen ari ditugaren gaiekin, ikusi dugu gauza bat, eta hainbeste gauza urgente datoz bat bestearen segidan, eta gauza importante eta zaritzeko denbora kentzen diguten. Orduan, hori lortzeko begirada propio bat egin behar dugu gure gandik sortu, hau da guk sinistu lehenengo guk ze begirada propio behar dugun, eta kanpokoek ere hori gurekin konpartitu dezatela. Kanpokoek ari nahizenean bat ez hizkuntza administrazioari buruz. Eta hori lortzeko hizkuntza administrazioarekiko koordinazioa eta interakzioa etengabekoa izan beharra du. Momentu honetan gaude egoera eroso batean esan dezakegu, ez da? Planoa, ez dago mugimendu askorik. Zergatik, guk bilerak eskatzen ditugunean, bilerak onartzen zaizkigu, bilerak ematen zaizkigu, baina gero horrek ondorio zuzen gutxi ditu. Oda, hitz egiten dugu, oso aldarte honean egoten gara, bilerak atseginak izaten dira, erosoak, baina behar da hori lantalde bihurtu. Eta interakzio gune, bata bestearekin, elkarrei eraginean aritzeko. Esaten aritzeko bata besteari, zer nola egin dezakegun, hasieran esan dugun helburu hietara iristeko, gure eskolak geroz eta hobeak izaten. Gero beste behar izan importante bada, koordinazio lanetarako koordinatzaileak behar ditugu. Printzipioz beste bat, bigarren bat. Gainera orain, administrazioak erabaki duen funtzionamenduaren estiloak bat egiten du guk eskatzen dugunarekin. Hau da, ni lehen estratosferan nengoen, libre, bakarrik, horrek dituen abantaila guztiekin noski, eta orain beretzegunen nagusian kokatu naute, horten beretzegunen nagusiko plantillan edo nago. Aukera bat da esateko plantilla honetan 2 persona honetan dute, honetan ari direnak, eta honetaz jakingo dutenak, eta printzipioz bi. Denominatu gabe zein nongoa, hau da ez dugu esango hau hemengoa eta beste hemengoa. Bai, eskatu behar duguna da urteetan, kokatzea bat hemen, lasartzen, eta beste Bilbon behar da. Kopuruz, ditut Arabakoa baztertuta dotzinen noski, baina kopuruz horrengo zonaldea behar da
bizkaikoa beharko lukelako. Bueno, gero formaziorako ere laguntza behar dugu. Formazioa diseinatzen hasteko gure beharretara egokituko den formazio bat. Lehen esan duguna, lotuta begirada propio horri lotuta, zenbait formazio eskaintza etortzen zaizkigu, dagoeneko guk egiten ditugun gauzetan oinarritzen diren. Formazio saio horietara jutea da, saio antzuetara jutea, baina ez dago bezerako eskaintzarik askotan. Beste batzuk saio interesgarriak izaten dira, dena esan behar da, bai? Orduan, aztertu behar dugu hori ere, guk formazio propio bat diseinatu behar dugula iruditzen zen niri, gure esperientziatik oinarritu eta mamituko duguna, gure eguneroko errealitate hori atera kanpora eta aztergai bihurtuko duguna, eta hori izan beharko luke gure autoformaziorako formularik onenan ere ustez, baina, horri buruz hitz egingo dugu, hortarako ari gara. Eta gero, unibertsitatearen konpainia eta ikerketa ere beharrezkoa dugu, bai? Konpainia batetik guk beraiei eskaini diezaieko egun hori hartu dezaten, eta datozen irakasle berriak, pixkat, gu gehiago ezagututa etortzeko aukerak bilatu eta sortzeko, bestela badakigu, eta zuek dakizu dinoko hobeto, batzuk adinaniztasuna, ez dakit inventoa garrotzat edo ikusten dutela, hori gauza oso berezi edo eskaren zelta. Hori adinaniztasunarekin azten bat gara, eta gero lan egiteko estiloak, eta gero ikerketa, bai? Hau da, babesa emango liguken ikusten ikerketa bultzatzeak guk egiten ditugun proiektuetan, guk egiten ditugun esfortzu ezberdinetan, gure errealitate hortan ematen ditugun erantzunak aztertzeko, bai? Bueno, eta orduan, lehen esan dizuetan hori, bai? Saiatuko gara, definizioan, azpimarratzen ditugun hiru ezaugarriak, momentu hontan, hori gero ere lantalde txikitan ere, egin behar duzuen zereginetako bat da. Baina, momentu hontan, izan daitekeena, zer den azaltzen, eta norantz joan behar dugula iruditzen zaigun kontatzen, bai? Adinaniztasuna ulertu dezakegu esaldirik, hau nire iritzia da momentu horretan, pertsonala eta sinpleenetik. Eta sinpleenetako izan daiteke, txikiak handienekin ikasten dute, eta handienak txikienei lagunduz errepasatu egiten dute. Hori dagoeneko esaten dugunetik urte asko igaro dira, eta noski egia da. Hau da, hor ez dago gezurrik. Hori holaxe gertatzen da, baina hortik haratago ikusi behar dugu adinaniztasuna dagoeneko. Urte batzuk igaro dira hori esanez. Eta hor gelditzen gehanen, etengabeko zalantza batzuk sortzen dira. Eta zein da, handiek ezka hori. Hori ezagutuko ez duzuekin. Baina nire handiak, zaldu merezi handiagoekin egotea. Orduan, adinaniztasuna lotu behar dugu ikas prozesuekin, uste dugu. Ikas prozesua berdin kurrikuluma. Kurrikuluma da eskolaren zeregin importanteetako bat, kurrikulumaren garapen hori, ez da? Orduan, adinaniztasuna ezaugarria duen eskola batek, pentsatzen dut, aniztasuna aberastasuna dela pentsatu behar dela. Lehenengotako gaia hori da. Hau da, ezin du pentsatu aniztasuna zailtasuna da. Pentsatu behar duena da, aniztasuna aberastasuna da. Ezin dugu besterik egin behar dugu aniztasuna hori. Uste du baita ere, individualtasunak ulertu behar dituela. Eta individualtasunak ikas prozesuetara eramaten baldin baditugu, ikas prozesu bakoitza individuala dela. Ulertu behar dugu. Bakoitza bere. Inork ez beste baten berdin. Orduan, ikas prozesu horiek, kurrikuluma garatzeko egin behar ditugun ibilbide individualak izango dira. Bakoitzarena berea, intransferiblea. Dute balio batek bestearentzako. Eta orduan horretarako, egoera anitzak eskaintzen ahalegindu beharko genuke eskoletan. Bakoitza bere ibilbide akademiko kurrikular hori aurrera egin ahal izateko.
Eta horretan, ez dago denbora zehatzik. Hori da hurrengo gaia, nolabait esateko. Hau da, hasi gara esaten, adin aniztasuna ulertzen dugunean, aniztasuna aberastasun gisa ulertu behar dugula, eta aniztasun horrek eraman behar dugula individualtasunak onartzera. Individualtasunak ikas prozesuetan. Orduan, ikas prozesu individualak badaudela onartzen bali badugu, egoera anitz horiek eskaini behar dizkigu. Eta individualtasun hori errespetatzen jarraitzeko denborak ez daude. Ez denbora zehatzak entzat. Denborak ere, ibilbide propio bat izan beharko du. Horrek nora gara bantzak? Mailaen kontura. Ea ondo zehazten dudanez. Denbora zehatzak ez daudenean, ez dago gauza bat ikasteko adinik. Eta hori da, aurrean daukagun beste ereduaren ezaugarri nagusienetako bat. Hau da, badaude, adin batzuetan, maila batzuetan, ikasi behar diren gauza. Jakin behar diren gauza. Eta adin aniztasuna den horretan ulertzeak, pixkat eraman behar gaitu hortara. Hau da, baztertzera, adin jakin bateko gauzak badaudenik. Hau dira, ideia ikuste dugun euki genitzazkenak adin aniztasun honi buruz ezta. Horrek eramango gaituelako umeak benetan, beraien erritmoak benetan errespetatzera, beraien ikas prozesua benetan errespetatzera, eta azken finean, uste dut, eramango gaituela benetan ume guztiek ikastera. Askotan ume guztiek ez baitute ikasten, ez diegulako behar adina denbora ematen, ez diegulako behar adina askatasun uzten, ere ikas prozesu hori, behar duen moduan, behar duen modu individual horretan, eta horrela. Orduan, denborarik ez baldin badago, taldea itxiko duen denbora mugarik albaldin bada ez genuen sortu da. Ondo lotu nahi dut gaiak, eta askotan aipatu dugu dagoeneko gure ibilbidean zehar, interakzioak, kooperazioak, gai horiek guztiak. Baina, gero beti ikusten ditugu gure eguneroko errealitateetan, interakzionantzeko aukera duten ikasleak, kooperatzeko aukera duten ikasleak, eta ez dutenak. Ez guk nahi eta hori ala bideratzen dugulako, baina batzutan, hontan askatasunik ez daukatelako. Eta zer askatasun hori mugatzen dien gauzetako bat? Denboraren muga hori, hau da, esaten degunean, adin tarte batean, gauza bat egin behar dela edo ez dela egin behar, porque bi gauza dira. Egin behar dela eta ez dela egin behar dela, bai? Bi gauzak esaten ditugu. Gauza batzuk egitea edo ez egitea oztopatu egiten dugu, eta egiteak eta ez egite horrek interakzionatzeko eta kooperatzeko aukerak nolabait mugatu egiten ditu. Askatasun gehiagoz antolatuko bagenu gure kurrikulumaren diseinua, gure ikastaldeen mugitzeko aukera, gure esparru horiek, taldeak ixten direnak, taldeak irekitzen direnak, taldeak hasten direnak eta bukatzen direnak, askatasun gehiagoz manejatzen baldin baditugu adin aniztasun honen onuratan, uste dut lortuko dugula, benetan ikasle guztiak interakzioetan eta kooperazioetan aritzeko gai izan. Uste dut azaldu nahi zen. Uste dut, gaiak komplikatu egiten zait eta asko pentsatu behar zaten dut ondo azaltzeko. Buruan daukat, baina gero ikartzea kosta egiten da batzutan. Eta ez nuen irakurrita ere ez zuen kontatu nahi, baina eskat ideia hori da, bai? Oda, adin aniztasuna ez da ikas talde batean maila ezberdinetako ikasleak elkartu eta dauzkagu bakarrik. Ez, gehiago da. Da, umearen ikas prozesu hori ulertzeko modu bat. Da,
Ulertzeko modu horren bila joan behar dugu gure eskoletan. Bultzatzeko gure irakaslekideen artean, denbora batzutan malguagoa izan behar duela, askatasun gehiagorekin utzi behar diegula umei zenbait tarte luze pasatzen. Eta nik uste dut proiektu honek, noiz, bada epe oso luzea, baina horrantz eraman behar gaitula. Oda, gure eskolak ibilbide hori garatzeko ahalegina egin behar dugu. Adinaniztasunetik hasten bai gara lehenengo pausoak. Hau da, adinaniztasunetik abiatzen da proiektua, nik uste dut hasieran, bai ikusezin izatetik ikusgarri izatera pasak ginenean ere, orduan ere gairik importanteenetako bat adinaniztasuna zen, eta oraindikan ere adinaniztasuna da gairik importanteenetako bat. Goazen benetan horri buruz ondo ulertzen dugun hori, geure artean konpartitzera, eta geure artean zabaltzera. Bueno, hau ere egin hori, eta gero lantalde txikitan badaude beste esperto guai hori buruz asko ezkubia lantalde horietan, eta hobeto sakondua izango duzu. Txikitasuna, hau da beste gai bat, ezta? Txikitasuna, eta lehen esan dizuet, hemen beste ezaugarri berezi bat jarriko dio da, txikitasun kualitatiboa. Kualitatiboa da, ezaugarrietan oinarritutako txikitasuna. Eta ez hainbeste txikitasun kuantitatiboa. Kuantitatiboki behatzen gaituztenean izaten ditugu guk lehen ere arazoak. Arazorik gehien hautsa sortzen zaizkigu. Esaten digutelako, 2 kilometro dituzten umeak, 2 eta 50 metro baldin baditu, garraiorako eskubidea duela, eta 1 eta 950 baldin baditu ez. Eta errepide berdina da. Eta oinez egin behar baldin badute bide hori, arazo berdina dituzte batek eta besteak, baina ez, nola kuantitatiboa den erabakia hartzeko irizpidea, ez du balio. Begirada propioa lantzeko esaten dugunean, hori landu behar dugu beste. Oda, hori begiratu behar dugu beste modu batera. Ez gara Gasteizen bizi, ez gara eremu guztiz urbanizatuetan, azera zentetakoetan bizi gara beste eremu batzuetan. Eta begiratu horrekin antzatu behar da. Orduan, txikitasunarekin ere beste. Esaten baldin badugu, 89 bai, 101 ez, oker gaude. Hau da, ezin dugu esan urte batean eskola bat txikia da, 89 ume dituelako, eta 100 bat dituenean ez da txikia. Horrekoan berriz txikia izango da, orduan, zein behar dugu dena, ez da ezer barruan aldatzen, 2 ikasleren gora bera hortan. Orduan, gure ezaugarri propioak txikitasun kualitatibo horrekin definitu behar ditugu. Txikitasuna erlazioetan oinarritzen dena, erlazio gertuagokoetan. Txikitasuna harreman eta erabaki desburokratizatuagoetan. Hau, eskola komunitatearekin batera ere gustatu behar daukagun ikuspegi bat da. Ez soilik, batetik da gure irakaslean artean gustatu behar daukagun ikuspegia, administrazioarekin ere landu behar daukaguna, baina baita gure gurasoekin da ere. Esan behar dugu guk zenbait momentutan, bizigaren lekuan, bizigarelako gure zonaldeak dituen ezaugarri propio horiek dituelako, behar bada, ez daukagula 2 aste lehenagotik erabaki beharrik eskolatik ateratzea edo ez ateratzea, ez dakit nora jutea edo ez dakit zer egitea. Askatasun gehiago behar dugu hor, txikitasun kualitatibo hortan oinarrituta. Eta hortik bidatuko ditugu, bai geure arteko harremanak, harreman sozialak, eskola komunitate osoan, herriarekiko lotura hortan, eta baita naturarekiko harremanak ere, naturalagoak, erezagoak, tokatzen den momentuan egiten denagoak, bai? Eta gero, hau ja, gaiek, niretzat komplikatu denago da, Eta horregatik, aukeratu nuen, hemen proiektuan agertzen den dokumentu hori bera, ezta? Landa eremuan kokatuta egote. Lehen esan dizuet, landa eremua, eraldaketa ikaragarria izan duen eremu bat izan da azken urte hauetan, bai? Bizitza estilotik, bertan bizi den jendearen bizitzari buruzko kontzepzioetatik abiatuta, aldatu da, transformazio ikaragarria jaso du, ezta? Eta orduan, zeraien,
aurtengo 2016ko azaroan egin zuten nazioarteko kongresu bat, zera ingo lan talde batek bultzatua, eta pena izan zen gauzetako bat izan zen eskola falta zela, ezta? Baina herri txikien etorkizunaz luze eta sakon aritu ziren. Eta jende jakituna aritu zen, eta hortaz refleksio sakonak egin zituen dagoeneko, eta orduan hemen dokumentu honetan bildu zutena. Oso lotuta egon daiteke zenbait momentutan, eta zenbait gairekin entzat gurekin. Orduan hau bai, tarte hau aprobetxatuko dut irakurtzen. Orduan, eta egingo ditut lotura gurekin. Herri txikiak beharrezkoak dira eta etorkizuna dute Euskal Herrian. Beste esaten dut nik eskola txikiekin ere. Herri txikiak hola baldin badira, eskola txikiak ere bai. Herri txikietako jendeak etorkizuna gure esku dugu, eta gure esku hartu nahi dugu. Beste gertatzen da eskola txikiekin ere. Gure geroaren protagonista izan nahi dugu, eta izan behar dugu. Gure etorkizunean sinisten dugulako. Tokian, leku bakoitzean, guk erantzun nahi diegu, gure esku dauden behar izan. Herri txiki biziak nahi ditugu. Biziak eta bizitzeko modukoak. Guk ere bizi eta ongi bizi nahi dugulako. Sinesten dugu herri bizitza duten herrietan. Lanbidea, ogibidea izateko aukera sartzen dituztenetan. Naturarekin errespetuan bizi diren herrietan. Eta hori guztia bultzatzen duten komunitate kohesionatuetan. Ez dugu loleku idilikorik nahi. Ez dugu postaletako argazki hutsik nahi. Ez dugu arimarik eta bihotzik gabeko herririk nahi. Pertsonen bizilekuak nahi ditugu. Landa inguruneko herriak da. Landa ingurunean, mendeetan zehar sortu eta garatutako jakintza, kultura, balio eta tradizioak etorkizunerako oinarri ditugu. Hori importantea da. Hau da, esaldi honek nire ustez badu bere mania. Landa inguruneko herriak gara, edo eskola, haizun bezala ditu. Landa ingurunean, mendeetan zehar sortu eta garatutako jakintza, kultura, balio eta tradizioak etorkizunerako oinarriak ditugu. Ezin ditugu lahaz. Nondik gatoz, ezin dugu herri txikien etorkizunik eduki, hau da gai bat, igual oso hangoa, eta oso kontestu hartan kokatua, lehen sektoreari buruz hitz egiten dut, eta horregatik esan dut, hainbeste aldatu zaigu, ontan guztiok lotuko gineateko ez. Lehen sektorea aipatzen du, gure baserri, abeltzain, artzain, nekazari eta laboraritik gabe. Herri txikien etorkizuna nahi ez, laborarien etorkizunari lotuta dago, eta berez lehen sektorea sustatu dago. Landa eremuko herri txikiak gara. Landa eremuko herri txikiak gure kulturaren, nortasunaren, izaeraren eta hizkuntzaren iturburu eta zaintzaileak dira. Euskararen arnasgune, hau ere, behar bada, aldaketa kontuan hartu beharko hemen, zenbait eskola txiki euskararen arnasgune ez direla, eta herri txiki horiek ere ez. Eta horregatik gure hizkuntzaren etorkizunerako ere beharrezkoa dugu herri txikien garapena. Herri txikiei buruzko topikoak eta iruditegi faltsuak hautsi nahi ditugu. Hiriarekin dugun harremana birpentsatu behar daukagu. Eta hemen, jarri gaitezen, eskolaren esparruan baita ere. Eskola txikiei buruzko topikoak eta iruditegi faltsuak hautsi nahi ditugu. Hiri eskolekin dugun harremana birpentsatu behar daukagu. Elkar gehiago ezagutu behar dugu. Elkarri zer eskaintzen diogun ezagutu eta baloratu. Lurralde eta gizarte bereko kideak gara eta elkarren behar daukagu. Baina harreman orekatua behar dugu. Gure herriaren etorkizun horretako, kultura urbanoaren eta landa eremuko kulturaren arteko elkarrizitza orekatua behar dugu. Herri txikiok elkarrekin lan egin behar dugu. Eskola txikiok elkarrekin lan egin behar dugu. Txikiak gara eta asko dugu elkarrekin gandik ikasteko eta elkarrekin praktikatzeko. Kontzientzia kolektibo hartu, den esaten dizuen definizioaren autoafirmazio propio hori lortu, landu eta indartu behar dugu, eta herri txikien etorkizuna hobetzeko eta gizarteko gainontzeko kide, eragile, talde eta erakundeekin erlazionatzeko. Etengabe eta oso azkar aldatzen duan mundu eta gizarte globalizatuan, herri txikiok ere etengabe gure burua egokitu behar dugu. Ez da hainbeste eskola txikien kasua. Etorkizun ona izan dezagun etengabeko berrikuntza eta ikerketa bultzatu nahi ditugu. Landa eremuko komunitatek beharrezko ditugun arlo guztietan. Gobernantza sistema berrietan, kulturaren garatzean, ekonomia berrietan aukeretan, ekologian eta baretan, eskoletan. Herri txikiok bizirik gaude.
Herri txikiok esna gaude. Herri txikiok elkarrekin lanean ari gara etorkizuna lantzen. Lehen bezala orain, eta orain bezala gero, herri txikietako jendeak ere ondo bizi nahi dugulako. Hori guztia eskoletara eraman da, bai? Landa ere hori buruz beraz, pixka da hortik, eta hortxe utzuko du, bai? Hortik hartu dugu uste dut mami asko, eta hortxe utzuko du. Eta orain, ja igual gauza zehatzagoetan, bai? Helburu orokor batzuk azalduko ditugu, estrategiko batzuk, eta gero orokorrak, bai? Bukatzen dut 5 minututan, bakit ja pixka nekatzen ari zaretela, baina estrategikoak 4 izan dira, bai? Batetik, definizio propiotik abiatuta eta historian zehar bete duen funtzioa kontuan hartuz, eskubide sozialak ekitatiboak izateko euskal eskola publikoaren barnean eskola txikiek duten garrantzia balorean jartzea, eskola komunitate osoarekin eta administrazioarekin elkarlanean. Bueno, ni ezagutzen dauten, agite dagoeneko, esaldi oso luzea egin dituela. Horako asko ikusko ditu, bai? Nik aurrera ere, gehiago. Baina nalia hortxe dago, euskal eskola publikoaren barnean eskola txikiek duten garrantzia balorean jartzea, bai? Hori da helburu estrategikoetakoa, epe luzeko estrategia bat, bai? Epe luzean, 10 urte barru, bai? Euskal eskola publikoaren barnean beharko genuke balorazio propio bat, bai? Balore propio bat. Horren barnean beti ere noski. Gero eskola txikien sarea birsortzea eta indartzea, bai? Du definitzen sarearen gai hori, bai? Badakit lehenago ere gai korapilatxo xamarra izan dela. Beraz, definitu gabe eta zehaztu gabe zer esan nahi duen eskola txikien sarea hori, bai? Zertan gauzatzen den, orain ari gara hitz egiten. Aipatu ditugu hiru ezaugarri. Adinaniztasuna, txikitasuna eta landa ere kokatuta egotea. Sare hori birsortzea eta indartzea, bai? Eskola txiki bakoitzak dituen nortasun ezaugarri propioa mantenduz eta indartuz, baina aldi berean talde bezala mamitu nahi diren ezaugarri kolektiboetan sakontzen joan ahal izateko estrategiak pentsatuz, diseinatuz, martxan jarriz eta lortutako aldaketak ebaluatuz. Hori argiago ulertzen da bestea da. Hemen ja, proposamen nahiko zehatzak daude. Sare bat sortzea, sare horren ezaugarri propioak zein izan daitezkeen azaltzen da, eta hor dago baldintza importante bat, eta da eskola txiki bakoitzak dituen nortasun ezaugarri propioak mantentzea eta indartzea, porque bat izan daiteke mantentzea, baina esaten dugu mantentzea eta indartzea. Eta aldi berean talde bezala, indartzea geure izaera kolektibo. Hirugarrena, eskola txikien definizioan oinarritutako, lehenengo irakurriko dizuet zera, horrako katzen eta koordinaziorako eta interakziorako lantalde eraginkorra pentsatzea sortzea eta martxan jartzea. Bai? Horren duzte, eskola txikien definizioan oinarrituriko sareak behar bezalako funtzionamendua izan dezan eta beharrezko diren aldagai sozial, administratibo zein burokratikoak errealitate horretara egokituz joan ahal izateko, koordinaziorako eta interakziorako lantalde eraginkorra pentsatzea sortzea eta martxan jartzea. Hartzen diren erabakiak etengabe behartuz eta eskola txikien sarearen ibilbidean aurrera pauso eraginkorrak eta egokiak eman ahal izateko. Hau ere ja, da proposamen zehatzago bat lanaren diseinuaren inguruan. Eta laugarrena, azkena, eskola txikientzako beharrezkoak diren hasierako eta etengabeko formazio diseinuak pentsatzea eta prestatzea. Nola? Hezkuntza berriztatzeko laguntza zerbitzuen aholkularitzarekin eta unibertsitatearekin etengabeko koordinazioa eta interakzioa lan horren oinarrizko elementu izango delarik. Beti ere eskola txikien ezaugarri propioentzako pentsatuta dauden ekintzak eta lan ildoak sortuz. Geuregandik geuretzako. Geu sortuak eta geu diseinatuak. Da horiek zehazteko, estilo orokorra, estilo klasikoa. Helburu estrategikoak, helburu orokorrak, zuena izan bezala. Hortaz asko dakizu egin. Eskola txikien sarea sortzea 3 probintzien arteko elkarreragina eta kooperazioa areagotzeko eta eskoletan bultzatzen ari garen ekintza zein estrategia metodologiko zein antolakuntzakoak elkarrekin lantzeko eta aztertzeko, eta sare hori sortzea. Dagoeneko lehenengo pausoa behar bada noizbait izango dugu, sarea 2017ko ekainaren 28an sortu zela. Nik hori izango dut nintzen.
zuen eskola txikietan ditugu metodologia eta egiteko era ezberdinak analizatzea, gure nortasun ezaugarrietatik abiaturik, adin-aniztasunetik, txikitasunetik eta landa eremuan kokatuta egotetik, horien araberako lan egitasmoak martxan jartzeko. Eskola txikien artean, beharraliazko lantalde ezberdinak sortzea gai propioak lantzeko. Besteak beste, arlo metodologikoari lotutakoak, zuzendaritza lanen ingurukoak, eskola komunitatearekin batera landu beharrekoak, administrazioarekikoak. Eskola txikietan formaziorako ditugun beharrak diagnostikatzea eta horien araberako formazio planak pentsatzea eta antolatzea. Unibertsitatearekin batera irakasleen hasierako prestakuntza hausnartzea, egoeraren diagnostiko bat egitea eta hobekuntza proposamenak egitea, irakasleen hasierako prestakuntza eskola txikien errealitatera hurbildu ahal izateko. Unibertsitatearekin, eskola txikien inguruko ikerketa planak pentsatzea, diseinatzea eta aurrera eramatea eta horiek irakasleen hasierako prestakuntzan zein etengabekoan izan beharreko eragina lantzea eta proposamena pentsatzea. Eta azkena dela uste dut, eskola txikietako irakasleen egonkortasuna lortzeko aukera ez da aukera aztertzea eta proposamena diseinatzea, eskola txikietan hezkuntza proiektuen zein berrikuntza proiektu integralen prozesuak eta progresuan jarraitu ahal izan dezan. Irakasleen egonkortasunari buruz azkenean. Eskola txikien testuinguru hurbiletako harremanetan eta testuinguru sozialean oroak dituen eskola txikiak testuinguru hurbiletako harremanetan eta testuinguru sozialean oroak dituen eragin positiboak zabaltzea. Eskola komunitate hurbilari zein sarean osatzen den eskola komunitateari eskola txikien onurak ulertzeko eta ikusteko koordinazio lanak egitea. Eta bukatzeko hezkuntza sailarekiko harremanak diseinatzea eta sistematizatzea. Eskola txikien proiektuari eta ibilbideari jarraipena egiteko, etengabe ebaluazio egiteko eta beharrizanak detektatzeko. Hori da bizkat etorkizuneko lan asmoa, plana. Hor badago gai asko daude oso garbi ikusi ditzakegunak, zein zeregin egon daitezke. Eta momenturen batean, egon zen, hau zertarako. Zertarako nahi dugu bi koordinatzaileak. Orain, garbi ikusten da zertarako balio dezaketen bi pertsona hortan ari zen. Zeregin izan dezaketen. Eta hori antolatzeko esan zuen proposamena egitura nahiko espaldikoak zabatere berriak. Sormen prozesuak beharrezko ditugu, baina izango hortan sartuta eta badabiltzara oso sortzaileak edo dira, baina eskola txikietako zuzendarien mintegiak, hemen ez da ezer berririk ateratzen. Eskola txikietako zuzendarien topaketak, hor behar bada berriagoa da, Gipuzkoako eskola txikiekin aurten egin dugu gaietako bat izan da, eta oso ondo baloratutakoa izan da. 3 hilabetean behin edo topaketa modukoa antolatu izan dugu zuzendarien mintegia desberdina izaten delako gure kasuan. Eta zuzendarien mintegiotan gai eskolagragoak edo erabiltzen ditugula uste dut, eta topaketa horietan berriz zenbait gai importanteri buruz pentsatzeko eta reflexionatzeko tarteak hartu ditugu. Gero horrek eskoletan duen eraginak iskat aztertu beharko duke, baina uste dut izan duela eragin. Gero eskola txikietako irakasleentzako hasierako formazio saioak, pentsatu egin beharko genuke nola, baina interesgarria izan daitezke gure eskoletara hasieran datozen irakasle berri horiek formatzea. Zertan formatu? Hori ere erabaki egin beharko genuke. Zelako sinplean iztasun honen barnean zertan formatu pentsatzea. Baina, lehenengo pausoa izan daituke. Gero eskola txikietako irakasleentzat sakontzeko formazio saioak, eta sakontzeko formazio saioak ez lirateke izango irakasleentzat, noski, baina izango lirateke azkenean orokorrean eskola txikientzat. Horda, esaten dugun formazio estilo hori hartzea guk daukaguna, ateratzea dagoen lekutik, analisi iturri bihurtzea, ikerketa iturri bihurtzea, eta hortik ondorioak ateratzea eta emaitza batzuk edo erabaki batzuk, implikazio pedagogiko zen didaktiko batzuk hartzea gure lanean eraginak. Eta gero eskola txikietako Lakuako batzorde nagusiaren birsortzea nahi dugu bezala deituko diogu. Guk oraingoz Lakuako batzorde nagusia deituko diogu lehena da izan zalako.
berri bat jarri nahi baldin baditu gure aldetik, baldin eta mamia berdina baldin bada. Baina lehen esan dugun hori, hau da, beharrezko dugu harreman bat administrazioarekin sistematikoa, eta zehatza, proiektu batean oinarritua, eta ildo luze batean oinarritua. Ez da, beti berdin gaude, orain ere badatoz ez dakitzen batzuak Bilboko bileran azaldu zituzten, eta plan horiek guztiak datoz eskola estandar bat pentsatuta, eskola estandar hortan gu gaude, eta egin beharko dituzue zenbait gauza, balio dizue, edo ez dizuen balio jakin gabe. Edo inori inporta izan gabe hori. Orduan, beharrezko da hor zerbait egitea gure aldetik. Eta bueno, hauxe, nik bukatu dut esan ez dut, amaikak eta laurden, ordu betitxo bat hartu nola, azkar, naiz? Oain, taldetan ja banatuta zaudete, eta esango dizuet taldeen ardura zeinena den, bai? Taldeetan beharko duzu begiratzen dut zaudeten zerrendan, eta taldean zertzeko azpian zenbaki bat, bai? Hemen uste dut 6 taldea dela, sartzerakoan behar bat azuen burua ikusi duzue, orduan, geritu behar zuen mugatxekin, bai? 6 taldea, hemen egon mozeate gutxi gora berak, guztira 12 bat lagun talde guztietan. Hemen, zuzen atera eta zuzenean punta dago beste ate bat, han dago beste talde bat, tentzako leku bat, eta hango taldea ez dakit zein den, zenbaki den, baina, oain izango ditut, zeinekin egongo zaten, bai? Ugatxekin 6 talde hemen bertan, Nekanerekin denengo taldea, zakit du, zakatu Nekane. Uste dut antzea da, Uste dut antzea? Bale. Olaizekin egongo zaten 2 taldea, zakit du? Kafeteran pareko makina handi olaiz gelan, kafetera ikusi duzuean duzeo, kafeteran pareko gelan. Rafakin egongo zaten, antxe dago Rafa, txaskua Rafa. 3 taldea, dutze hori, ondokoa, kafeteran frentzekoan ondokoa. Gero, 4 taldekoak mirenekin egin duzatean, txaskua miren, eta hori da eskola txikien gelan, antxe bildu duzuen nahi bat, antxetzean daukaguna. Eta 5 taldea, Mikelekin, txaskoa Mikel, adituko zeate beko gelan, eskalirak jaitsi, eta dago gela bat. Jarko da, ate itxinera gondo da, eta zabalduko duzu. Bueno, gai izango da daukaguna.